Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur uztailak 2 asteartea ez dugu elkarrizketarik izango. Beraz, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1609 urtean, Pierre de Lancre inkisidoreak sorgin eiza abiatu zuen Lapurdin. Urte batzuk geroago, 1839an, 53 afrikar matxinatu ziren La Amistad itsasontzian, esklabo saltzeko Kubara zeramatzatela. Egun berean, baina 1965an, ustekabea aita Donostia musikariaren jaiotetxean frankistek oroitagarria jarri zutenean. Eta bukatzeko 2014 urtean, Israeldar kolono talde batek Mohamed Abu Kaider baitu zuen ekialdeko Jerusalemen. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Gorenak ez du amnistia emango dirua bidegabe erabiltzeagatik, eta Puigdemont atxilotzeko agindua bermatzen du. Janera epaileak eta Manuel Marchena kontserbadoreak zuzentzen duen zigor arloko salak jarraigarritzat jo dute araua. Kominen eta Puigen aurkako kautelazko neurriak eta Junqueras, Romeva, Turul eta Basaren gaitasun gabetzea berretsi ditu. Argazki nagusian, 3 emakume loreak jartzen eta kandelak pizten ari dira Nagoreren argazki baten ondoan. Titularrean, Iruñak Nagore Lafag gogoratzen jarraitzen du 16 urte geroago. Pertsona askok hildako erizaina omendu eta indarkeria matxistarekin amaitzeko eskatu dute. Hori koloreko berrietan, alde batetik, Natalia Uhartek Max saria jaso du. Bestetik pilotak protagonismoa irabazi du San Ferminetan. Eskuineko berrietan, alde batetik, Nafarroak du estatuko tasarik altuena gorroto delituen salaketagatik. Beste alde batetik, eskuin muturraren garaipenak Frantziako mapa politikoa astindu du. Jarraian, ingurumenezko basozainak garden ikusitako hartz gaztearen irudia jasotzen du. Ondoren, Nafarroako eguneko zentro bat irekiko du gazte migratzaileentzat, 30 plazarekin. Gainera, Nafarroa galaz jantziko da bihar Luis Migueli harrera egiteko. Bukatzeko, Iruñeko 2 udaltzainek bizia salbatu diote 5 eguneko haurtxo bati. Diario de Navarraren titular nagusian, Gorenak ez du amnistiarik eman Puigdemont dirua modu bidegabean erabiltzeagatik, eta atxilotzeko eskatzen jarraitzen du. Junquerasen eta prozeseko beste buruzagi batzuen gaitasun gabetzea mantendu du auzitegiak. Argazki nagusian, Alfredo Unanuak ezkerrean eta Imanel Mondragonek ez dute inoiz ahaztuko igandean Buztintxuri auzoan egindako jarduketa. Titularrean, jarduketa providentziala. Iruñeko 2 udaltzainek arnasarik gabeko 5 eguneko haurtxo bat suspertu dute. Eskuineko berrietan, alde batetik, Nafarroak kalitate oneko airea arnasten du ozono tontor puntualekin. Beste alde batetik 25 urte Barrios eta Kidea legebiltzarrera joan zenetik. Jarraian, Natalia Uharte Nafarrak antzerkiko emakumezko aktore onenaren Max saria irabazi du. Goiko 2 berrietan, batean gasaren kortak zaleen epizentroa. Bestean, 10 egunez jarraian pilota Labriten. Gara egunkariaren titular nagusian, auzitegi Gorenak bere erronka gainditu eta amnistia aplikatzeari uko egin dio. Jarena eta Matxena epaileek errefusiatu egin dute legea erabiltzea dirua bidegabe erabiltzeagatik akusatutako edo zigortutako buruzagi independentistak errugabetzeko. Argazki nagusian, 4 presoren oinak. Israelek 31 preso palestinar aske utzi zituen atzo, pilaketa ikusita. Aske utzitako preso palestinarrek torturak salatu dituzte egunero. Erdiko berrian, Gorenak immunitate partziala aitortu dio Trumpi. Eskuineko berrietan, alde batetik, itun errepublikarren josturak azeleratu dira Frantziako estatuan. Beste alde batetik, Pirinioetako mahailak gobernuaren aldaketak salatu ditu. Jarraian, Pradalesek lehen hitzorduan gogorarazi die aldundiei erronkak herrialdekoak direla.
Bukatzeko, Koldo Campos Sagaseta euskal idazle dominikarra hilda. Berriaren titular nagusian, eskuin muturrari ateak ixteko urratsak egin dituzte Frantziako Asamblea Nazionalerako bozetan. Ipar Euskal Herrian Fronte Popular berriak irabazi du 3 hautesbarrutietan, eta Laserre ez da bigarren itzulian aurkeztuko. NFPk guztira 120 hautagaitza erretiratu ditu, eta Macronen koalizioak 50 inguru. Argazki nagusian, Euskal Abenturaren parte hartuko duten gazteak eta begiraleak atarratzen elkartu berri. Titularrean, atarratzetik getxora, hasi da Euskal Abentura. Beheko titularrean, dirua bidegabe baliatzea amnistia legetik bereizi eta Puigdemont atxilotzeko aginduari eutsi dio Gorenak. Pablo Llarena epaileak eutsi egin die Kataluniako presidente ohiaren eta Komin eta Puig erbesteratuen aurkako neurriei. Zigor aretoak bateko zigortuei ez die amnistia aplikatu diruaren erabilera bidegabeagatik. Eskuineko berrietan, euskararen biziberritzean erreakzio bat lortzeko argibideak plazaratu dituzte. Langile falta larria konpontzea exigitu diote Osakidetzare Bizkaiko emaginek. Jarraian, Ismail Kadare zendu da. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, hartz gazte bat antzeman dute basozainek Garden. Azken egunotan, erronkari Baiarako hainbat bizilagunek hartza ikusi zutela eta ezagutu eta gero fototrampaketa kamerak jarri dituzte Nafarroako basozainek zonaldean. Lortutako irudian, hartz gazte bat ikus daiteke Garde inguruan. Eskuineko berrietan, alde batetik, Lunes Lilasko Larraitz Trinkadoren hitzetan, garrantzitsua da Nagore gogoratzen segitzea jendeak ahaztu ez dezan. Lunes Lilas taldeak deituta omenaldia egin zioten atzo Nagore Lafag gazteari haren hilketaren 16. urteurrenean. Jose Diego Illanesek hil zuen 2008ko uztailaren 7. Beste alde batetik, labankadaz hildu gizonezko batek beste bat Iruñeko Donibane auzoan. Gauerdean izan da gertaera Irantzu monasterio kaleko etxe bizitza batean. 71 urte ditu hildakoak eta haren pisukideak hildu ustez. Labana zauriak zituen hildakoak eta larrialdi zerbitzuetako langileek baieztatu dute hilda zegoela. Bertan atxilotu du poliziak ustezko erasotzailea. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea, ipar isurialdean lainotuta egongo da eta noizbehinka euri txikia egingo du. Orduak pasa ahala, atertu eta ostarteak zabalduko dira. Ipar ekialdean ez izan ezik. Baliteke han ez jasotzea. Hegoaldean zerua tarteka hodeitsu egongo da hasieran, baina gero garbitzera egingo du eta arratsaldea eguzkitsua izango da. Iparraldeko haizea ibiliko da, bolada gogor batzuekin arratsaldean. Tenperaturan aldaketa handirik ez. Asteazkenean giro eguzkitsua eta temperatura gorantz. Zerua hodei gutxirekin edo oskarbi egongo da, ipar ekialdeko eskualdeetan izan ezik. Han, behe-hodeien hondarrak gera daitezke. Horrez gain, egun sentian barnealdean behe-lainoa sortuko da. Iparraldeko haizea suabe ibiliko da eta arratsaldean Ebro iparrean ziertzoa bizituko da. Temperatura minimoak zertxobait jaitsiko dira eta maksimoak igo egingo dira. 25 gradu ingurura barnealdeko zenbait lekuetan. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara elkarrezketa eta eduki berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.
desde Tijuana. Una mañana llegó este charro a San Fermín. Era un tornado blanco y colorado, esa Pamplona que antes fue gris. Mucha tocata y pocos pesos, duelen los huesos de tanto corrido. El mariachi detiene su chamba en la plaza del Castillo. 1 de enero, va tan despacio la vida, cuando estoy lejos, lejos de ti. Por eso sueño este día, 7 de julio, San Fermín. 1 de enero, va tan despacio la vida, cuando estoy lejos, lejos de ti. Por eso sueño este día, 7 de julio, San Fermín. Una chavita dulce y bonita pidió muy lindo una más. Esa ranchera que hasta el alma llega, esa del rey que me hace llorar. Ori en sus ojos de azul intenso, nace el sombrero, dejé la trompeta. Yo soy el rey y tú la princesa, y nos fuimos juntos por la estafeta. Va tan despacio la vida, cuando estoy lejos, lejos de ti. Por eso sueño este día, 7 de julio, San Fermín. Va tan despacio la vida, cuando estoy lejos, lejos de ti. Por eso sueño este día, 7 de julio, San Fermín. El tiempo acaba, vuela y se escapa entre la fiesta y la pasión. Lloran sus ojos tan claros y hermosos frente a la vela de nuestro adiós. Ya no hay palabras que lleva el viento, solo un lamento tan grande y profundo. Nos soltamos lentamente los pañuelos del cuello hasta el próximo 7 de julio. 1 de enero, va tan despacio la vida, cuando estoy lejos, lejos de ti.